Kaixo, zeu! Hei, atxaldeon! Zemu! Oso ondo, Beni, genio y figura. Ondo? Benetan, ezukarik asko etortzea batzuk. Zuri gobidatzeagatik. Langoan gobe urteak izan zinean, eta gero inbidia pixkat emaiteko merienda daukagu. Hori, merienda akabo. Napolitanak. Hola! Nire gustukoa gainera. Gainera, bueno, jango ditugu ba. Asko ikusiko genizuke hortzabatak, baina aitzeko pagotean esan dezakegu eskaiketan taldeko bertiri jolea. Basua, Julen da bateria jolea. Julen eskuminak. Eskuminak, Julen. Bai, hori normalean holtzan atzean egoten geranok eta ez gaude hain ituak elkarrizketa jasotzea, oseak pixkat urdurita dena, honen etortzean gati. Zeu da, asia bentzat, basu bat. Hasierrentzat basua baino da igual orokorrean musika. Zer da, ez? Izango litzateke. Niretzako da eskape bide bat, pixkat araro baju edo nagonean nire delak sartzen naiz, musika jartzen dut, eta pixkat, deskonektatzeko modua, eta bajua izan daiteke berdina. Lokalera jutea aldudanean, lagunekin, eta pixkat lan hortatik, eguneroko lan hortatik eskapatzeko modu bat. Bera esango ezera? Ez, Donostikoa. Donostikoa. Zergatik basua eta ez beste instrumentu. Bueno, nik beste instrumentu gehiago jotzen dut. Bai? Bai, txikitan jotzen nuen flauta da trabesera, zeharkakoa, gero albokarekin hasi nintzen, eta gero hasi nintzen ja bajuarekin. Zergatik bajua eta ez gitarra adibidez? Oso deskoordinatua naizelako eta akordeak egiteko eta zailtasunak dituenez, bajuakin erresago. Baina, gero bajuak dipa ditu bere zailtasunak, ritmoarekin eta hortxe gabiltza borrokatzen. Bajuak ere edukiko ditu bere akordeak eta bere historiak. Baditu, baina normalean nota batekin jotzen da. Orduan erresago bezala esan daiteke, baina, gero ritmoa behar da, eta hor da borroka gehien dakatena, ni pixka deskoordinatu nahi zenez, hortxe biltzen gara. Esaten da, basua dela los guitarristas frustrados. Hori da. Zer ikutzen duzu. Bueno, nik uste instrumentu desberdinak direla. Egia da jende asko hasten dela bajuarekin gitarra zaila nik ez zaiolako. Nire kasu horrela izan zen. Baina uste baju jole hona izateko, baju jolea izan behar dela, eta gitarrista izateak ez duela baten bide bajista hona izatera, bi instrumentu desberdin direla. Baina bai, hori izaten da eta batzutan betetzen da, bai. Gustatzen zakiko galderei pixkat buelta bat ematea, eta komposatzeko garaiak beti pentsatzen dugu gitarra, pianoa, baju batekin musika komposatu daiteke. Bai, gainera, adibidez eskakietan, nire taldean, batez ere peiok egiten ditu abestiak. Eta peiok askotan gitarra hartu beharrean baju hartzen du, melodiak egiteko, eta gero akordekin eta ikusten du ondo gelditzen, baina peiok esaten du askotan baju erabiltzen duela, ni naiz oso konposatzailea, Normalan Borja Julen eta peiok egiten dituzte eta esatiz dut, peiok askotan baju erabiltzen du konposatzeko. Osak, egin daiteke, bai. Txikitan ze instrumentu esan diazu alboka txilula, baina zein dakazuela ogoritzapen goxore bat zure logelan edo. Nire etxean aitak ere musika jotzen zuen eta saxofoia eta flauta hori entzun etxean eta horiek entzun ditutuak zer, baina nik txikitan jo nahi nuena zen trompeta. Trompeta? Baina aitak ez dian usten zaratasko egiten duelako. Eta esan dian hori ez, así flauta, eta horra zintzen, flautakin. Zergatik eskakeitan. Taldea edo izena? Zuk taldean. Buah!
Ba hori kasualidade bat izan zen, Ba. Ze Borjak eta nik jotzen genuen Donostiko Musika Eskolako orkestan, nik flauta eta berak biolina, eta justo Peio eta Aitor, dira trompeta eta abeslaria, asistian talde bat egiten, eta joan ginen atxalde batean eta jo genuen abesti bat, lauok. Borja ere gitarra narekin batera zizelako jotzen. Eta hor egon zen konexio moduko bat, eta oso ondo lehenengo aldi izateko bastante ondo sonatu zuen, eta hortik aurrera izan dira, hortik aurrera etorria dana, hor sortu zen oinarria. Eta gainera, eskakaitas esan dugu ez da txiki bateko talde bat, gure lokalean bilela. Bai. Aste moduko ikusi dugu Euskal Herrian kontzertuak ematen, Bai. gure bizikak ateratzen. Zuek aizezinetan lokal batean esan duzu, eta horlako saltoan ematea zer izan da zuretzat. Pertsonalki, eske guretzako eskagitan da familia bat. Azkena hainbeste ordu pasaituko elkarrekin, eta hainbeste poz, eta hainbeste borroka eduki ditugu, eta hainbeste haserre eta beti konpontzuguna, dela familia bat, orduan hori. Elkarrekin egoteko momentu bat da, eta nahiz eta askotan lan asko dago natzea, guretzako ez da izan ere lokaletik estenatoki handira pasatzea, izan da progresio bat, jandegu lokatz asko, guk. Eta orduan, izan da zerbait progresioa, ez da izan, baina zer den modu la letxe, jarraitza horrendik hasierako berdinak eta 11 urteia. Lehenengo kontzertutik 11 urte pasa dira, eta 11 urtetan berdinak jarraitzen dugu gutxi gora bera, taldean, orduan imaginatu, laguntasun bada eta postasuna ematen dula jarraitzea. Euskalketan horrekariak esan dezakegu abesti ofizialak kakotzen. Nola da esaldia, soka ez dakize. Sokaren Gainera, entzun asaria, badaki zer sentitzen duen orekariak. hori, Sokaren dardareak. zer da esan gandori zuretzat, edo zerbait aportatu dezu horretik aurrea. Abestiak? Ba, Ez nik uste eta abestiak orokorrean esan nahi duena dela, ez? Orekari erantzera beti sokan aurrera jun behar dela. hori da, sokaren gainean eraikin nahian geroa, hori esan nahi nuen. Bale, hori da, beti aurrera. Ba, Eta bizitzan egoten dira momentu batzuk ilunagoak eta txuriagoak, baina lortu behar dena da, Bai, da. txuri eta beltzen artean grisian ez, orekan bideratu jutea. Pixka bat hori eta, nik uste abesti hori kriston mezua kala. ba, Kriston mezua. nire asko egako. Gustatza dizu. Ba, eta nuke esan dut horrekariak, esan zu beste abesti bat, eta horretatik nahi dezu. Eskagitanena, Ba, gehien gustatza daitena, burura etortzen zu, zerua lurrera, zegoen, azkeneko diskoko da. zer da zegoen lurrera. Zerua lurrera izan da, guretzako eskagitan zarra eta berria lotzen dituen abestia. Eta aparte, ez da izerratik da abestia taldeko guztiek gehien gustatza eguna. Eta guretzako hori da, ez dakit, oraindik ontara lotzen gaituen abesti bat, Bai. Bueno, hasia, mila, etortzen. Zuri, Eta, geni. bilanuko diago musika gure ikusilei. Ikuslei, Baba, asko jarraitu kanala, suskriptore! Hola,